Bai, bueno, egunon guztiei, eskerrik asko agerraldi honetan parte hartzeagatik. E, dakizuen bezala, beste urrats bat ematen dugu gaurkoan hezkuntza hitzarmena lortzeko ponentziaren ibilbide guzti horretan. Eta abur bat atzera begiratuz, aipatu nahiko nuke, e, ponentziako presidenteak, ponentziako presidenteak zirriborroa zenuenean, Euskal Herria Bilduk egin genuen balorazioa. Esan genuen, abia puntu egokia iruditzen zitzaigula balizko akordiotara heltzeko, abia puntu egokia izan zitekela, baina esan genuen ere, hobetzeko tartea eta malgutasuna ikusten geniola zirriborro horri. Hori dela eta, e, eragile ezberdinen zuzenketa guztiak aztertu ditugu, Eta e, aurrez aurreko erronda bira bat egin dugu hezkuntza eragile eta sindikatu nagusienekin. Eta hau esan dezakegu, akordioa erraztu dezaketen berrogeta zei zuzenketa zehatz aurkeztuko ditugula, aurkeztu ditugula. Iruditzen zaigulako, berrogeta zei zuzenketa hoien bitartez, hezkuntza sistemaren eraldaketa eta transformazioa posiblea dela. Eta benetan, iruditzen zaigulako, Legebiltzar honetako lau indar politiko nagusien arteko akordia posiblea izan daitekela. Guretzat hezkuntza hitzarmena ez du lege batek bakarrik osatzen, guretzako hezkuntza hitzarmena akordio politiko bat izan behar da eta horrek hiru ardatz nagusi ekarri bar ditu berarekin. Batetik, hezkuntza hitzarmen honek ekarri beharko luke hezkuntza legeberri bat Eta beraren garapen programatikoa eta erreglamentarioa. Bigarrenik, segregazioaren kontrako herriakordio bat ekarri beharko luke hezkuntza hitzarmen horrek, eta honek eskatzen du diagnostiko zehaz bat egitea eta aurrera begirako neurri estrategikoak ere erdiestea eta hirugarrenik iruditzen zaigu hezkuntza hitzarmen honek hezkuntza planifikazio berria ekarri beharko lukeela, non eskola maparen rekonfigurazio bat egin beharko litzatekeen planifikazio publiko indartsua eskatuko duen non Euskal Eskola Publikoak sistemaren ardatza izango den, eta gainera inklusioa eta aukera berdintasunaren irizpideekin egingo den eskuntza planifikazio berritu guzti hori. Beraz, gure ustez, Euskal Herria Bilduren ustez, eskuntza hitzarmena akordio politiko bat izan behar da, non hiru ardatz nagusti hauek barne bilduko liratekeen. Gainera, hiru ardatz nagusi hoietaz gain, testua hobetzen duten, hasierako zirriborra hobetzen duten, hainbat eta hainbat neurri zuzentzaile proposatu ditugu, ondoren e, nagusienak beintzat laburbilduko ditu denak. Iruditzen zaigu konkrezio falta bat bazegoela, ikastetxeek jasoko duten finantziazioaren truke zer nolako baldintzak bete beharko dituztenaren inguruan eta baldintza hoiek zehaztu ditu EH Bilduk Eta beraz, honen ondorioz, konzertazio unibertsalarekin bukatzea proposatzen dugu, doakotasun erreala bermatzeko irizpideak markatzen ditugu, gainera, laikotasuna erdiesteko neurriak proposatzen ditugu, eskidetza eta seksu segregazio esa albidetzeko neurriak ere proposatzen ditugu eta beste neurri eta baldintza batzuen artean ere segregazioaren kontrako konpromiso irmoak hartu behar ditzatela exigitzen dugu gure bete ar guzti hoietan. Honetaz gain, testu hobetzeko zuzenketa hauetaz gain, 0-3 zikloaren doakotasuna eta unibertsalizazioa eskatzen dugu. Bestetik, hizkuntza ereduaren atalean zehaztasun handiagoa proposatzen dugu eta guk egiten dugun ekarpena da euskera ardatz duen eredu eleanistun orokortuaren alde non derrigorrezko eskolaldia bukatzean ikasle orok B2 maila lortuko lukeen ofizialak diren bi hizkuntzetan eta gainera proposatzen dugu guzti hau garatu alizateko izateko indikadore soziolinguistiko berri baten sorrera guzti hau modu planifikatu baten garatu al izateko Eta honetaz gain, sistema bera hobetzeko, neurri zuzentzaile batzuk ere proposatzen ditugu, non adibidez laikotasuna, eskidetza, LGBT begira da, edo eta software librearen aldeko dekantazioa exigitzen diogu zirri e, zirriborroari berari. Eta hau litzateke apur bat, gaur Euskal Herria Bilduk erroldatu ditugun berroketa zei zuzenketen e, nondik norako nagusiak. Bien, como decía en euskera, Hoy eh, damos un paso más eh, en la ponencia para lograr un acuerdo educativo. Y recordando un poco la primera valoración que hicimos sobre el documento base que nos presentó el presidente de la, de la Ponencia, dijimos que para Euskal Bildu era eh, un punto de partida interesante en eh, el que podíamos eh, ver, en el que podíamos ver claramente eh, la intención, la intencionalidad para poder lograr un gran acuerdo en este Parlamento pero también dijimos que al texto le veíamos eh, falta de concreciones y por tanto tenía opciones de mejora. con todo esto euskal herria Bildo ha tenido muy en cuenta todas las aportaciones que los diferentes agentes educativos han eh, registrado en la ponencia y además hemos mantenido una ronda de contactos con los principales agentes y sindicatos del sector eh, para ver cómo podíamos diseñar estas enmiendas que hemos presentado. Con todo esto, Euskal Herria Bildu, hemos presentado 46 enmiendas que creemos que son, eh, que creemos que son eh, suficientes para poder transformar, para poder dar una transformación en el sistema educativo. Vemos con estas enmiendas un acuerdo posible y nuestro deseo es que ese acuerdo pueda llegar a darse, pueda llegar a formularse entre las cuatro principales fuerzas de este Parlamento. Eskunza el acuerdo educativo para nosotros, para nosotras, no solo es una ley educativa, para nosotros el acuerdo educativo tiene que ser también un acuerdo político que tenga tres ejes como base. Uno de ellos, la nueva ley educativa y su desarrollo programático y normativo. En segundo lugar, en segundo eje, un pacto contra la segregación escolar donde haya un diagnóstico. Per, eh, pormenorizado centro por centro y además tenga vaya unido con una estrategia con una planificación estratégica y además de eso un tercer eje eh, que dibuje una nueva planificación educativa con, el, con la reconfiguración del mapa escolar con una planificación pública fuerte donde la escuela pública sea el eje vertebrador y además se rija en base a criterios de inclusión e igualdad de oportunidades. Además de estos tres ejes principales, hemos realizado enmiendas, numerosas enmiendas, que creemos que van a mejorar el, eh, texto, el texto base, que paso a, eh, a, bueno, a, a, a contaros eh, brevemente. En principio, eh, nos parece que quedaban sin detallar qué criterios tienen que cumplir los centros para recibir ayudas públicas y, por tanto, hemos. Eh, detallado cuáles serían, para Euskal Herria todos esos eh, criterios, y por lo tanto proponemos acabar con la concertación universal y proponemos garantizar realmente la gratuidad eh, educativa. Además, hacemos hincapié en la laicidad que deberían de cumplir todos los centros educativos, también en la coeducación y en la no segregación por sexos y, además, también creemos que para recibir ayudas públicas es necesario unos compromisos reales y tasados en contra de la segregación. Además, hacemos una propuesta para que el ciclo 03 de educación infantil sea gratuito y sea universalizado. Y también, eh, como aportación, definimos más el capítulo del modelo lingüístico. Para nosotros, nosotros lo hemos llamado modelo plurilingüe generalizado, con el euskera como eje, que no tiene otro objetivo sino que todo el alumnado, al terminar la ESO, tenga la capacidad, tenga el B2 en las dos lenguas oficiales. Y además, creamos, proponemos crear un nuevo indicador sociolingüístico que tenga como referencia que el alumnado que menos euskera tiene se le dé más, y para eso un indicador concreto. Y además de todo esto proponemos medidas que mejorarían eh, bajo nuestro punto de vista el sistema educativo que tienen que ver con la laicidad, la coeducación, la mirada LGBT o el software libre entre muchas otras medidas. Y estas serían un poco las eh, enmiendas que Euskal Herria hemos registrado hoy. Si sí, la laicidad es un requisito, ¿esto supondría el final de la concertada para los centros religiosos? Nosotros creemos que para empezar, el sistema educativo tiene que ser laico y luego somos muy conscientes de que tenemos una ley orgánica que define exactamente cuáles son los criterios a llevar a cabo, la LOLO en este, en este sentido. Eh, nosotros lo que proponemos es, uno, que el sistema educativo sea laico, por lo tanto, tendría que haber un compromiso firme por todos los centros que reciban eh, financiación pública a favor de la laicidad y lo que proponemos es que el mínimo de horas. Que exige la LOLOE, que nos impone la LOLOE, sea el máximo posible a dar en la comunidad autónoma vasca. Voy a insistir en la pregunta. Si la laicidad es un requisito para obtener financiación pública, lo que propone H. Bildu es acabar con la concertación de centros religiosos. Sí, lo que proponemos es que única y exclusivamente reciban ayudas públicas o financiación pública los centros educativos que tengan un compromiso firme con la laicidad y, como he dicho, se atengan a que el

finantziazio publikoa jasotzen duten ikastetxe guztiek bi baldintza bete behar dituztela batetik, laikotasunaren aldeko konpromiso irmoa izan beharko lukete eta bestetik loloek inposatzen digun erlijio orduen minimoa izan beharko litzateke Euskal Autonomia Erkidegoan eman liteken maksimoa. Guk, bueno, lehenik eta behin esatea guk momentuz ez dugula e, eh, EAJak eta PSEek aurkeztutako eh, zuzenketen berri, eh, errolla ordua amabietan bukatu da, amabiak eta laurden okere dira, ez dugu eh, horren inguruko berririk, eta, bueno, sakon astertuko ditugu beraiek egin dituzten zuzenketak. Guk konstantzia baten aurrean, evidentzia baten aurrean gaudela iruditzen zaigu. Azken hogeita urteetan, A, B eta D ereduek ez dute behar besteko euskera gaitasunik ziurtatu hezkuntza sisteman. Eta beraz, iruditzen zaigun eh, proposamenak, egin barko lukena da, egoera hori irauli eta benetan legea bete arazi, alegia. Derrigorrezko eskolaldia bukatzean, ikasle orok B, B, Maia izan barko luke, bai euskeraz, zein gaztelanieraz. guri nik ez dakit nola ustartu daiteken hizkuntz bat baino gehiago behikularra izatea. Definizioz. Ez dakit posible den murgiltze eredu bat baino gehiago egotea. Ez dakit. Guk ekskatzen duguna da, guk proposatu duguna da, ikastere du orokortu bakarra egotea, bermatuko duena, ikasle guztiek derrigorrezko eskolaldia, bebi maia izatea, alegia, Euskara elegeak adierazten duen hori betetzea. Eta horretarako proposamen zehatzak e, definitzen ditugu. No, no es que se vea eh, complicado, no. En nosotros no conocemos sistema educativo que tenga tres lenguas vehiculares. Nosotros lo que decimos es que lo que ha quedado claro en los últimos 30 años es que el modelo A, B y D no garantizan la euskaldunización ni la competencia lingüística en los dos idiomas oficiales de todo el alumnado vasco y, por lo tanto, creemos que eso hay que cambiarlo. Y lo que nosotros proponemos es. Un modelo único, plurilingüe, generalizado, que tenga el euskera como eje, donde todo el alumnado, estudie donde estudie, tenga los recursos suficientes como para conseguir el B2, que es lo que marca la ley, el B2 en las dos lenguas oficiales, tanto en euskera como en castellano. Este vale, galdera Espadagón es que